Maskarada sasoia hasi berri da. Pagolako gazteek estrenako antolatu dute inauteriko ezinbesteko ekitaldia. 15 emanaldi emango dituzte orotara, apirilaren 27 arte. Arratsaldeon eta ongi etorri iparraldearen orenera. Zuberoan izango gara gaur beraz, eta Barbat kostaldetik ere bai, izan ere arrantza debekatua da gaurtik goiti Bizkaiko golkoan. Gainera, asteburuak ekarritako beste gai batzuk ere izango ditugu. Maite Idirin kantari ezagunaren heriotza, ehorzketak asteazken goizan izango dira, Angeluko San Leon elizan, eta baita espekulazioaren kontrako ekintza bat ere Azparnen. Az gaitezen! Hilabete bateko arrantzako debekua indarrean sartuta gaur. 8 metrotik gorako ontziei eta sareiakin batzuek erabiltzen duten ontziei eragiten die. Gurean, gehiengoa dira, Ziburu eta Kabreton arteko 50 ontzi ingururi eragiten die hain zuzen. Diru laguntzak promestu dizkiete bai Europatik, baina oraindik ez dakite noiz eta nola iritsiko diren. Hilabete amaieran dosierrak bidaltzeko eskatu diete, baina diru laguntzen modalitatearen inguruko informaziorik ez dute. Saltzaileen artean ere, ez jakintasuna nagusi diru laguntzen inguruan. Espero dute iristea bai, baina oraindik ez dakite deus. Très compliqué d'en avoir et surtout on n'a pas de subvention, pas d'aide de l'État, donc du coup c'est très compliqué pour nous ensuite. Eta begitxarrez ikusten dute supermerkatu handietan kanpotik ekarritako arraina saltzea. Prezioan ere, emendatzea aurre ikusten da. Aierrako baserri berritu baten salmenta espekulatiboa salatzeko ekintza egin du herritar talde batek larunbatean. 10 kaldera itzordua eman eta salmenta kudeatzen duen Puyo agentziara sartu dira 30 bat militante. 250.000 eurotik pasatu dela, 1.550.000 eurotarat. Eta hor nok erosiko du, hemengo gazteak ezin eta bizitzeko ahalik ez dute, eta beraz nok erosiko du, aberatsek, xinatarrek edo amerikanoek edo ez dakit. Beraz hori holako egoeraren aurrean isilik egoteak, erran nahi du mugimenduan parte hartzen dugula. Beraz hori behar dira salatu. Ez dugu gauza handirik egitera, legea hola omen da, prezio librea hola da, baina hala ere denak ados gira egiteko egoera ez dela normala. Parte hartzaileen artean zegoen ere Aierrako auzapeza den Arño Gaztanbit. Salmenta espekulatiboen aurrean herriko etxeak dituzten tresna ezak deituratu ditu. Oztopatzeko ez, zenta normetan da, etxe hori, ez dugu aski dirurik erosteko hori segur, ez dugu hainiz tresneik. Bat dugu berba dela 7-8 urte erosteko, guk erosteko 250 horretan guretzat ere sobera da. Ez dugu ahalik herriko etxeetan lan hori egiteko, ez da gure lana. Promotoren lana da eta guk ez dugu egiten, ez dugu aski ahalik herriko etxe batean hola egiteko. Auzapezaren hitzetan salmentaren prezioa onartezina da eta prest dago berriz ere jabearekin hitz egiteko atzera egin deza. Berriz ikusi jabeakin eta mintzatu gia janik, auzapezala hor joaniz bere ikusteat, idatzi dut, mintzatu gia berekin, ez gira mundu berean mentoko, eta ikusiko dugu, gero azerrenen den. Tentsioa igo da agentziako kudeatzailearekin eztabaida piztu denean. Ekintzan parte hartu dutenek iragarkiak kentzea eskatu diote. Herritarren hitzetan, higiezin agenteak ere problematikan beren ardura dute. Horri erantzun argia eman du Jean Michel Puyo, etxearen salmentaz arduratzen den Puyo agentziaren arduraduna. Ez gara lehertzen ari den higiezin merkatuaren arduradunak, hori ez da egia. Herritarrek mobilizatzeko deiari eusten diote, haien hitzetan horrek bakarrik problematika geldiaraziko duelako. Eta manifestaldi animale bat egiteko partez, behar da, toki guztietan manifestaldi txipi batzu egin, holako kasu bat ikusten delarik, behar da erakutsi, gure kesua, eta behar da emeki, hola eginez, gauzak aldatuko dira. Behar da itxaropena atxiki, eta salatuz, ez dugu gauzan hitzik egiten, baina ez bali madugu salatzen, egan nahi du onartzen dugula. Argi dena da Aierrako herritarrak ez direla geldirik egongo.
Asteburuak berri triste utzi du euskal kulturarentzat. Maite Idirin abeslaria zendudan gelun 80 urte zituela. Euskal kantagintza berriko ahots garrantzitsuenetakoak bizi oparoa izan du. Zenbat egun eta zenbatune, urrutiari soigaroa. Bizkaiko Ugaon sortu zen Maite Idirin Solatxi 1993 urtean. 78an bere gitarrarekin kantaldiak ematen hasi zen herri, eta urte berean argitaratu zuen lehen diskoa, Atahualpa Yupanqui euskarara ekarririk. Frankismo eta zentsura garaia izanik baina, Hego Euskal Herritik ihes egin eta Lapurdi eta Parisen eman zituen aditzera bere doinuak. Hala definitzen zituen 1973ko iparraldetik saioa. Kantu zaharrak ere kantatzen ditut, zere musikaldetik eta oso biziki ederra dira. Baina nire oingo kantuak, eta nik kantatzen ditudun kantu gehienak dira nik bizi izan dutan bizitza eta parte bat, eta gure herriak bizi dituen problemak. Hainbat disko argitaratu zituen, beste hainbestetan lagundu ere bai, eta Europan eta munduan zehar ibili zen euskaraz kantari. Iparraldaren orenean, 2015an mintzatu ginen azkenekoz berarekin. Bakizu bizitza korritu da, ez nago ni hor ez dago ja. Eta beste batzuk nahi badituze kantatu, baina ere, bakizu denbora batekoa dira, eta historia bat da, gure historiaren zati bat, eta konten naiz diska hauekin, historia hortan egotea. 2014an Ohorezko Euskaltzen izendatu zuten, eta azken aitortza UEUk bere ibilbideari buruz eginiko liburua izan da. Joan den udan argitaratu zuten Jokin Apalategi senarrak eta Paulo Iztu eta lagunak idatzita. Herrigintza eta euskara 80 urterekin joan da Maite Idirin Solatxi. Agur betiko. Maskarada sasoia heldu da berriz ere, eta asteburuan irekiera egin dute Pagolan. Inauteriak badatoz beraz Euskal Herrira. Motibatuak, pixkat oztuik ere? Pixkat estresatiak inen goizuntan, hor presioa apaltzen da eta entxa pasten da. Botzak berotzen ditugu eta entxatzen gira elgarrekin lotzea eta... Ziki untxa hasten da, giroan batean gira, denak elgarrekin gira, badugu aro edeja. Eta lehen barrikadan pixkat estresatuan nintzen eta hor pasten da, eta bai, hainiz prestatu gira, bedenak tantzariak eta buhamiak eta kauteak ere bai, sorrotxak ere bai denak, dena emanen dugu. Lehen aldiz antolatu dute Pagolarrek maskarada. 35 bat gaztek, gorri eta beltzeria, euskal kulturaren aldeko apustua egin dute. Egia ez dela sekulan izan maskaradarik Pagolan, baina beti ukandugu atxikimentua siberotar kulturari, zantzen pastoral bat garaian dola 40 urte, eta beste bat dola 5 urte, eta horretik landa, ideia ukandugu maskarada baten egitea, gazte talde hon bat baginoen, eta zerbait egin nahi elgerrekin. Dinamika bat belaunalien artekoa, laguntza, elkar laguntza, eta bakotsak bestia ikasu egitea, ekartzen du laguntasun bat, eta harreman biziki sendo batzuk sortzen ditu, behaz bakarrik gaizahunak gue herritipientako. Ekarpena baita euskarari ere. Enetako maskada bat ez zina izan beste nola baita euskaz beno. Egia gazteetan batzuak ez dutela baita ezpada emaiten edo, eta orduan kurtso batzu hartu dituzte, eta berriz giro hori piztu du, lagundu du pizten. Hala. Beste berritasun bat ere badu Pagolarren maskaradak. Lehen aldiz maskarada misto batean, Kabana pertsonaia nagusia emazte batek antzezten du. Enetako gu italian eta arruntu normal jinbitat delibe hoi. Ez txugu sobea pentsatu neska la mutiko bena hola gertatu bita. Eta presatia jakustian neska batek egiten aldila. Hola. Eta asteburuz asteburu zalantza bat argitzen entxeatuko dira. Zer dira Pagolarrak? Sibiutarrek ertemetie ez giela sibiutarrak eta manesek ez giela manesak. Behaz alde batetaik ala bestetaik ez giela niunko, salbu Pagolar. Ordin batzuntako behar maskada bat eginik sibiutar bilakatzen giela, beste batzuntako ez, guetako Pagolar eta bakotsak indezala bere ideia. Zuberoako 12 herri bisitatuko dituzte heldu diren asteetan, baita Donaisti, Bizi
bizilagun nafarra ere, apirilaren 27an herrira itzultzeko. Gaurko saioa maskaradaren irudi honenekin bukatuko dugu. Bihar arte!